had fun, all the practices. We hope that we will have fun watching us. The first part is the shortest one, 15 minutes, and we will have a 15 minutes break to change the decor. After that, it's going faster. At the end, I will give you the name of the people who played each role. And also in the second part, the second intermission, we will somebody will pass around to ask you for some help. So just now, enjoy. We hope that you will hear. We have no microphone, no installation, so you have to pay attention. And I hope that over there they will hear it all. Why? Okay. Aita, sososkoa ni! Soso? Ez da ez! Habera
στο Ιταλά τα φράγκο Έλληνες. Βάιλα, αμάδου σου έτσι αγγισώνα. Φράτσα, αμάντι. Με τα Ιτά, σάγια. Όλοι οι Ιτά πισούσαν του τώρα μαϊτέ. Με άρχοντι του σου είναι ερώνα παιδί. Μετάς, πισάν, πρέστο, κάρβι, ετά πάλι. Ναι, μα Ιτά σου να δω, καντσαρή βακαρά. Χάσκι, ισχύμι. Eta orai bakarrik baino den, entzuntza zumagi hitz bat erran gabe. Baina, mutiko hori, batean dagona, erraiten duten ez duzu mutiko ona. Einat, mutiko horik ez dizi berdini, urbiltzen zaitala. Esiri, eta hobe duzu ez ametxik egin, bertzen horbait entzaten du baita berdin. Bertzen horbait entzat, baina tunaten du? Da zeba, maitasuna mugarik ez baitu. Asparmera gina nauzue amorion betea. Ez beleta mi baina zue baina mediku daztea. Zaldi gainean eta zerizit maitearen zalordea. Goizean, gure baratzean argi hastean egonen bildua. Nunek ez du bertinik. Musu eta otain. Zure baratzetik heldu den lorea. Hoko izan baino niretzat hobea. Himitxe, tolkoa. How sweet. Isho, isse ba shukuru. Mitsa saite ishi. Ez peletan naski ez da eskolari. Ez da ikon juzu, shartzea lehi nagoen. Otoi, otoi, barka aderea. Badakizuta, zer den amodioa. Estimatua dut zure alkatzea. Maitasuna duzu ausartze gabea. Baina, doi bainak, ez hola behatu. Zure aragiak ez dezan zu hartu. Baina, Anderea. Ez, urrundu zaite. Ez zaite lan mintza pitatoztu arte. Entzun bedere? Ez, ez dut entzunen. Ni etorria nahi. Zoaz, zoaz lehen baile. Estimatua dut borondate ona. Baina niretako deus ez da gizona. Erran behar dizu? Ez, eta ez, eta ez. Entzun bedere. Horai ez bedere. Behar ba, egun batez. Zerda, non daukagura? Izo nahi da dutena, hastikatua. Banan, ahaz izagon horiek, eta jargaite leretzat egun zirua baita hemen. Noiz egon gintazke, bioak gula, zure eskua hunkinduz nagula, ez beti artearen beldurrez, baina elgarrekin deskantzuan txegu. Zuretza etxia prest-prest arrot ez beretan. Gerri. Oso, kartu, alaia. Ez beleta, kasu, kasu bainan, ni zurekin, non ahi. Baina, ez peleta, noiz ez geuza herri alaia. Ez peleta duzu, herri kipiño bat, azparnak bat entzat, deus ez gaixua. Zien, ez peleta, dena zalditratu. Ha, eta zien azparne,
A pesen espanto? Ba, baina, esposatzeko neskatxea espandara? Ha, eta zu, ez peletan atzeman zenarra. Aski! Gora espagne! Ez! Gora espeleta! Aski, muti! Hale, xili! Ah, xili, neska! Gaur, zuena, gaur gina nizu. Zertara maitea? Zure eskupo dintza. Aitari behar niola gaur. Aitari? Baina ez baitu manatzen? Nori da? Amari. Baina hankasu. Lotia zago, ahont hamdi nahia. Eta niretzat amets. Errege gaia. Baina ez baita erregerik ingurotan, orain niretako markisa du buruan. Markisa? Zer markisa? Xatokoa? Xadu? Xasko izir zidoni? Ha, ura du buruan. Eta orduan, baina entzun ezazu. Maite bali manuzu, haundien gisa beharko duzu ibili. Eta, ibiltzen bazira markisaren berdin, eginen diozu amariatxegin. Zer galditzen aldazu? Xagu bilakatzen? Eta zumagi, nik garratzat hartzen? Ikusten altzu, hau amakurtuz? Begiak zerura? Gerria makurtuz? Sonoranekin bintza? Erdi garrasika? Atxo zahar guzieri agurka? Naizen ez ala naiz nibetik? Neroni? Ez eder? Ez itxuz? Ez diki? Ez haune? Medikoa naiz, eta pilotaria. Ez peletarra naiz, eskualdun argia. Izen zaharadik, aitaren aniko. Odolak, emana, betiti betiko. Eta horreizu zer galatzen daitazu? Erdi kokoniko, xaguaten aitzinen emaite beroniko? Mintza, zaite, mintza! Zer zaren, nigarren, magi, jonezatzu bat, nigarren! Beti horakia, iguzkieta lano! Xok, no baita dudak? No! Zapetaina! Zure osema! Beraz, dere aizkidea! Bera garanati! Beinat, nago tranquil. Magi, ene hiloa, nikia diretza. Eta zer nahi ameskeri pentsatuko dira. Eta azkeni, diretza izan denu magi. Oh, eta ze asmatuko do? Ez dakit ez gaixua. Da, bera dia? Uste du ba? Banua! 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 Bera, hemen da maitalen erea. Zer egin behar dut jangoiko maitea. Gazte, behar dizutu hartatzeko erran. Niri gaudiena, nik baita zuten man. Baina, horra zer den. Ez ginen bakarri. Eta morioa, ez nahi lukuk hori. Baina, alderea.
Xo, ez aite da mintza. Suak behar luke, ke aztegi mintza. Begiak dire mintzatzeko. Espainak atxikiz, bertze zerbaiteko. Ni etorria naiz. Badakit zertara, nire eskoa galdetu nahi ez da, ala? Ez eta esan dira. Ni maitu maite. Beti omorean, beinat, konten zaite. Errana baitizut gaur golpez ezetz. Ez zaitela ilundu. Behar ba, egun batez, esperantza duzu bizitzaren gatza. Ez azula, beinat, galdu esperantza. Egiozu kasu ene azken izan. Ono, gazte dira, utzi geroari. De aurro ziki. Nu sartua naiz ni. Denak eroak iduri. Ama hongi nahi. Atzoa jargoza. Dena burutik egina dagotza. Hoba, gaixo mahi. Aterako zaitu barruen hartutik. Hoaz, oiek ita isilik. Hene zali beltzaren gainean, ere manentzatu, galopaka hilea. Geroa, etor bedi. Eta erakuz beza, nor izan den nausi. Ni alamark izan. Ameriketara joan, azparrera ditzure. Ta, bolako itxerik, horreztu gomen nio. Badakik anabia maitea. Halare enau, tranquil bizi. Gaur egia hundi untan, kaufitzen hau, bitxi. Badakik, behi bat ere ez dia. Zer, behirik ez dukala, zer gauza tristia. Behia eno nahi okunik pa zerria. Nola, zerririk ere ez du. Hori hori miseria. Zerririk gabe ilundu getxia. Oilorik ere ez dira. Pagatzerik ere ez. Olaxe bizi gaitu. Aberat izenez. Nik pampi, ez diat ez ba, sorsegi bezala. Baina etxia, diat ulaskoz betea. Egia onduan diot, astua zurrun, baratze politzera Andrearen lagun, handi bitzen dugu jateko guzia. Ni aberatxa omen hau. Eta nint zapataina. Behaza, behaza, hola jauntzia nahi zen. Hori jauntzia, eta dirdirazko zapatak. Bainan, maingu nabi. Zapata horien barnean golaz baita bil. Arropen barnean, preso nau. Nukiza unkiene lepua. Jesus dizola, eta hono bizi haiz. Andre
Librearen ahia du. Aberaz naizela eta beharromen hau bestitu, martisa bezala. Ez du bez hori txarrena. Badaki gure maile. Ha, zetik maile. Ama, sutan zabila. Gure ezkondu nahi. Adio, eta norekin ba. Tuko lapentsatzen, ez baitu berreixa. Nortik epagokoan. Xatoko markisa. Ze xagu, posoz biziten petrait zirtzigura. Alortik agizona, numituki galtza. Andreari kenduta, hekste atzitzek soinia. Maigiren zarnitia, txenar gai hona. Ez markisa eta ez xagu, baina gizona. Nordupa errantzak agudo. Sekula dezake bentsa. Ez peletako bina. Ah, hori ukoriene amentsa. Markatua nahi maitea. Gezurretan zizkik. Ez nintzuen erra nahi geroago arte. Baina, xo bainengo entzuen kalakari. Egia, egi utxa zordi zuen garri. Mendiz mendi boizero heldu den gaztea. Ez peletatik zaldiz eskuak lorea. Ez da maigiren gatik etortzen unera. Nor luke bago goan, nintza zaite garbi. Zueko lazerate, zerbait nahi eta sinetz. Egiak egibide, eta ametsak amets. Noren gatik atorba, eta zu, nintza zite. Nor luke bago goan. Ni. Infernuan aske,
Nikolasa, jendeak zapatetan ahitzen dira. Infernoan, osia. Munduan ere baumani, espertinetan nahiko infernoa, osia. Gora, unkiak ez zinau. Etxiari, zueri, eta maile. Hau gaixori, hitatonon amodioakin. Aman xabeletik nire besuetara jautsi baizen gure maile. Eta nir, alabatza dartu, horra nire pekatua. Ez zaitala hola ni arrezasen, Nikolasa. Bagizo, nik ere ni garra etxe egiten zahala. Ez giten hoa epilok hemen ni arrezase. Joan sukaldera eta nik antolatiko dut hemen gauzak, berze, ameka aldiz bezala. Ez ez, nausia ez. Horai unek ez du ez antolamendurik. Haze goztu. Ezahatz, Nikolasa, etxe honetan, nagusio dela bakarrik. Eta, gura, entzutazun txak, gura zure begiena itzinean duzula. Gura, txukatzizu begi hori zure tauri horrekin. Eta, zohaz txukaldera. Eta, ezahantzi, hemen, nik manatzen dut alatan, nik bakarrik. Nordera hemen manatzen dut. Hortako erzen nion Nikolasari. Zu sartzen ikusi eta nire gustatzen baizait irripitza baten egintia. Behan hon duzapetak. Ha, bortziko alki horren azpintzarritu freskatzen. Baina, zokatali behar zu zuriara gauza bera. Zibi haute eran noait una egiten bari bada eta ikusten batzuketan zu espartinetan. Berriz errain dute herrian, guri ungarri usina senditzen daukutela. Eta zu Nikolasa zehaiz ira hemen. Gaur ilundu gabe hartu guzu etxeateko bidea. Hora musiko dut nola behar benditzatu gubezanako hori! Zer egin du ba? Zer egin? Ere kontra bintzatia zira hoizu ere? Ez, ez, ez. Zuk manatuen errespetarazteko nago ni hemen. Zer egin duzu zuk, Nikolasa? Gera, aitortzazo, badakizu ni asarretzen maniz nolakoa naizen? Hola, hola, Pampili. Iluntxeko arrami oso, bere jala joan entzina, bere jala! Ederki, Pampili, hola, hola! Gorda nire begietare! Fuera! Baina, zer egin du nik orain? Ba, hori nik ez dakit, zer egin du? Zer egin! Ez dago niaun entzinean gure alaba maigiri, holo hola errant maigi? Nola? Ba, niaun entzinean hono! Nola errant behar nio ba! Gu bezalakoen alabari erran behar de bezala, mama se! Ez, Andrea, ez, hori ez neskatune! Zendako behar diote egin alfontori horlako neskatu bollitari? Mama se! Horek, niri ez da deusik egin nik orai mama zen erraiteko! Eta, norbaitein nahi bari behizerran mama zen! Erraten aldu zen eri, niri, berdin zai zer nahi entzunik ere. Mama zer, edo xabu zahar. Baina maigiri ez nahi zua, onako bonditari. Horrez du mele esi. Ba, sakumia, erregutu manazazu dituzik edo ditzafitek. Juan, segi, segi, ere jala! Hoi bakarri begira, mintza egiten. Nikolasa joan da lehenetik, lehen baile. Eta muna ginda erala horren ordaina, paisetik hobe. Erraiten ikasia dena, mama zer eta musi.
Πάει να γεύσει να... Νοχά τα ρε κύρα μόνα! Λεπώ την κοητή και σου ρε ζητώκα! Μετά, μην δει τα ραχύρα, σκάλτον καρπία κύρα! Τι έρτα έρσε σου, σέρτου σου! Πούλια ράβα μαγί, μαϊτή αλλημό σου σύνε, σέρτα κοστού που αγορά που σύνα ή! Κόρα γόρε! Να έλω και για και, σέρε ρα να χειδούε! Έτσα σου ρε είναι η πρελίκουλη και εκεί. Τα μαγί βαϊτά σου τα υπατού. Δεν asmoak intzun eta gogoan hartu. Ni ba, gure alabarenako zena gehiak. Ja, nik ere ba, eta hemen nintza, hortaz, nintza nahia. Nik hautak edu eskola jokatikoa, egiazko jau haundi legun eta goxua. Zuretako markisa, enetako xagua. Ze? Zein izun dute nebe herrie? Non behar matu du hori? Herrie? Ah, hori. Pentsan ezaken roke gandien. Eni azparneko handeli eman dautanak. Kainan markisari xago eman diona, bere bekaizkeriaz nahiko ez palu, behar luke gure jauri juntan sartu, eta ikusi gure jauntzita eder gailu. Eta, gurean bari maduzu, norbaiten zan. Ni beste norbai, hautatia baino zen hartzat. Nun baiteko norbaitek argi jakin beza. Beste bat badela norbai eta hura markisa. Suia beharra, hortxe dizkean, bazar arrotu ditean, bigazkean, horiak azau dekan edarekin, garri begira, oiun zeia. Zertorri lastertan erekin, aitaren maimena hartzera, hor dizkean, edo nadi, barrazik. Ez, orai, orai, ez diat hasteri, ez. Ateazak mutik hori emendek, ateazak emendek. Zer, etxitik ateratu, ez dio ba ostean iaurek nire bitartez araberen esko agindu. Nik? Ateazak emendek mutik hori, ateazak, guai ez diat. Guk ez dituzten horiak, guk ez dituzten horiak. Ago deskantzon gizona, Andra, ez duk etxia. Ni utzita segira joan adu, bai ez gizona ezkara etxia. Etxia du, ba. Ba ez egitun txasti, usainaz izendetzen dira. Guai, ez dira ez dugu zautu. Ez bere zaldi ederrien partitea du, txilintxak ez dituko aditu. Segurra ez? Bai ez gizona... Andria etxean izan edo ez izan. Nik zerbait egitea pentsatzen bali madu, egiten dira daitzina, nuntzuk azte hori? Anda ustia. Karrazke, karrazke una... Hau egin txuri ugarri da estaldea. Andrea, espitu etxe. Baina, eskatu. Guardia hona. Aitaren, berdi, berdi. Dire aita eta bio, anaia bezala genetekan. Eta badakik orain, aita galdua baitu. Eta hemeniago haren ordaintza. Haugi, haugi, gabe zuen emersotan haugi. Mileske, aitatxo. Oh. Egun ez da munduan, ni baino alaba zori guan txagorik. Mileske, jauna. Anbestu nezaken eskintzarik ederna egitaitazu. Ni ez naiz, zue bezala. Aberatxo itarik bana. Ah, otoi, baina, alge haziko duzu. Nola hiez, ehaizala aberatxa. Ez duketa herriko izen zaharrenetarik, ederrenetarik eta errespetagarrienetarik batek alzen? Eherki papini, eh? Ez zait, sendagile eta etxe jabea? Hola, Pampili, hola. Eha ez, mutiko zalu, azkar, eskolatua, eta hori baino gehiago dena, bihotzez eta eskuz garbila,
Ah, ez hori aita, eskuak ez ditu beti garbiak ibiltzen. Pilotaria da gara nahi, dani hori estimatzen. Haure pilotaria izan abaitu. Nola ba, nola erran eziken pilota? Pilota eta emaztea berdin ditu. Bat iretzie barkatu behar. Beti, jo! Beheretik heldua da, jo! Goititik heldua da, jo! Sabitzetik heldua da, jo! Beti, jo! Eta jo! Eta, gero, bildo txabezela jenezeke, ja, umil-umila, bordion ere, jo! Jo eta jo beti! Gero, tantuan horrentzat, giretzat, Eta, epe ez badok. Noa jona duk egitxina. Ea, ustantartaren onendik partitzean. Bona ba, gaztiak. Horai, erran beharrak erran baititugu. Eta zuek, bakarrik, hobekin izanen baitzaite. Zohazte bera, ikusarte baina. Agur. Agur, zendako agur, aitatxo. Hemen ongi garen, ama ere ez da urri biliko orai. Beraz, gian daiten hemen. Ez, zoazte. Zendako aitatxo. Eta, berri honak, ni haure nahi baitzizkiotan zerran amari. Zoazte. Baina, aitatxo. Ama ikusten baduzuen umai, fitxik ezerra. Zergatik ez? Berri honak, ni haure behar baiti euskat erran. Are, orai, zohazte, erran bezalako. Txorte, bitxetik. Ago deskantzuan izuna. Guanado geta. Ba, ez baitzeki, noan hori guanade. Txorte, bitxetik, atzetik ateako zuzten. Ah, eta nartzeko da horti sartuko zai berdin. Ze, ikar atzetik. Atzuan horti duzunio sartzen. Ba, etzizten horti, ba, atzia guztia. Txorte, bendek. Hortan hausetek. Aina da ikatxo. Errentoraren egon bali bada hortik hartuko zaik. Zene urru ba hor dio, nondek atea behar dira, errantzak! Kon, gerore, errantzak hartzen bat ditzen ga. Batzen, hemen di. Baina nortik ez atxo. Ez hortik ehela bane, zizaturri gehute zautzen behia. Batzen, hemen di. Ba, hi behinat, bagik, hi pilotari jai ez. Jauzi entzak ametxe bolei jo. Jauzi entzak. Hemen jauziteko ere? Lehiotik ez, aitatxo, lehiotik ez, bizkan ez urrautxeko do! Nausia, nausia! Zer da? Ihoatziko nausia denen artia, zer da? Xilintxa, xo, ez dituzu entzuten! Eta, xilintxa bali maderare, zer uste ozitan, xilintxa gizitzen hau zela? Xo, zer da hori? Xo, horzagok, bera du. Hale, fuera, fuera, duan, duan! Ara nontik, aitatxo, zoazte balantzik izu baina. Ez ez, balantzik ez, zi! Ez handelan izurik aterako nahiz. Ez, zi, aurra! Lehiak ito zientzak, fora, lehiak! Hale, zi! Aitatxo! Aitatxo ez! Segi! Meza ondo legarrantea dugu ira maini. Hale, jauzi, fora! Agar, sombra di maite, ez du behatu nahi! Gusteko gori dugu minixe, nik zerbait erraitea egin, egin beharko zo. Banatzean, eskola hartzeko, golfean ikasi behar du! Horrez, Inaxi, horrez!
Nik, gordietara ikin hemen nabeltan batien, hau nabarnea, hau nabarnea. Zerri, hau gintzen? Bola norbaitek uste manute, kolmene jauntzi hau nabarnea. Zerri, hau nabarnea. Zerri, erran behar dut eta. Aberatza haizela. Edo, gondia, gordiek ditu ibiltzen hola eta golfean ikasten. Zitu nahiz eta makila hau. Zainer ikusiko, eh? Malo trangi, hau dina, hau dina. Sargaiten barnea du nati nesio, sargaiten, hauna barnea! Oze barnea, bida hauna! Ez jo hauna, bi Andreak ekarrianik eta bi harritzen dit, asparnera ino, hiri golpean eakusteko, eta... Txomerari! Egin zuen jarriko ziste garatzean, jende guzien aitzinean. Duz ezatela, guk ere badak iula golfian. Eta behar ba, honaxet, gehiago errektatuko bide, hartza maki dau, hartza maki dau. Hola, eskiak behatzen dira, hartza maki dau. Hartza maki dau. Zer alzuma, zorien jase!
Eta aita?
Aita gorbe, bakarrega batu alaba, eta nigarrik ez egiteko. Bere mediko gaztearekin eskosatiko zela, bertze guziak gezurra zirela. Pura zelan nausia, eta olakoak. Eta beinate gaztean? Beinate, are deusik ez daki. Aitaren baimena duelakoan, gure tranquilu zu. Oh, zaude, eta markisa. Oh, markisa. Urai etortzeko azintzion erratora. Agizu, atzo itzamana baitute urratxabie, gure maigiren eskua eskatzera. Urai etora zerko. Jeko maika, zer salsa, baina zer salsa. Salsa, baba, salsa, hemen goizuntan salsa. Zertaz bada? Ez tatzut behar egiten, markize torzeko azaikula, egun erratora. Bakarrik? Azera, dakizu, udauntan, etxian duen, mozeñore. Apiz pipirinarekin. Nikolasa! Barkatu, jaun errotora, baina. Dakizu, guri ere zentzaina, hau izizko nausitze. Zer salsa. Bata orai, zer erran beharko du nausia gure beinatei? Baina, xo, norbait edu da. Hemen erran da jaun errotora, bego guri hartia. Bertzen az, adizu. Baiet, emaztekia, baiet. Eta, zure, etxetik ingurria zateten dagoa. Eta beti bezala, maile gaixo antolati behar buska guzia. Baina xo. Nor dator? Oio, ama, etxeko mutxur dina. Horren buruare. Hemen, erotiko gaituzte guri denen artia, bakizu jaun horretara. Erotiko gaituzte. Bego, Nikolasa. Denak komedia egiten ahirien ez gainean, txarretin guere komedian, eta azkenean humoria naukituko duzu hemen, ikutxiko duzu, Nikolasa. Humoria jaun erratora, ez, nerea benbinez, aspalditik itzema nerea humorea. Zer nantzuten ben jaun erratora? Hoi jaun erratora, zeneko inatala izten duzu hemen, eta ni haren aitzinetik laizten da jautxia. Banuen eta zuri zerbait erran beharra. Ez aita izea beratuko baina. Eta horai ere maiena. Zer duzua. Jazaita metxerengo, jauzite. Ez nahiz jarriko bideari buruz. Daiago diot bizkarra eman. Eta maiena, baina ze makur egin datzu zuri bidea. Bideak ero bidetik pasazitazken egin. Ez bain jokene horreri pegatu egin eratzi behar. Arabia ez baitalo. Elizaren joiteko ere beldur nauzu. Bidean kausitzen duten eta gizonen behietak ikusten baitut nik biztutako sua. Tranquile goiteko, zer behar nuke egin jaun erretora? Maiena, segi honola. Bai, baina. Ez dut gizoneri pensamentu txarrik eperaraziko? Ez aixa! Ez panu, bertze buruazte gori entik maiena, zuek etxe honetan denen artean lerrin asko nintzen ikurte hile. Zena oso, denen gustuak ez baitu da berri? Baina. Barketu jaunen tora, gubezaleko bat beti zerbait egiteko. Bateri sosaman, bestiari kontseilu, eta nola daukizti horre jaunetora, idorrian xampaini gabe. Ze txampaina, goizetik una, eta hastiain erditen. Eta, ze ba, gure xampaina gure altara erdut dugu. Ez niretako izan dira, niretako ez. Ze uste duzu ala xampaina xirrista dategu leherrin hartzeko dokula? Badakit, jasina, ez da hori, baina nik ez dut usraik hola edaiteko xampaina. Guri aldiz xampaini gabe behala mila zegintzen? Eta barnien behar bezala garbitzeko, ez du xampaina bezalakoi?
langusten behiti gortzikotan. Askorne zurekin bizatu nahi enuta jaurretora. Hortako deitu zitugula. Hene karrosa zabalian zure itxain behiteko. Bide hori pertsisto baitira. Eta xosaz nola zire jaurretora. Xosaz! Usaia bezala geha esine. Beti nahikoa eta sekula ez aski. Hori, mil esker, Andrea, eta jainkoak ordainduko zaitu. Hori, hemen txer zarriko dutene, otoitzeko liburunen azpian. Eta behartzen aizelari, ere baliatuko. Eta ura iberian ere badu, alarguntza xar gaixo bat. Baina zer da hau? Baina, non ditut ni begietakoak? Astapena bezik ez duzu ono hori, horrek harriko duzu bero ondori bat. Guri sosa erreka azala egun zau, ta zapatak abik eta ez. Baina, ea esina, ordena. Erdia, ez zuretzat, eta beste erdia mazu aita sainiari. Gaizo gara, Artura, sorsi gabe baita ez azubiri gisa. Baina, ea esina, aite saindiak ez du, sine txikore, azparnetik olako eskaintza. Ordain ez ez dugu, fitxe galdite, izaiteko ze horretzapen jitida. Bon, eta barkatu, eta zer maiteko ziruke erromatik bihurtzia hori garri? Boz, dakit hori, he maiana? Zer, ez du daitu? San Antonio hori otoitzean ari nintzen. Ja zer maiteko zinuke, erromatik igortzia hola, hori garriz. Ez dakit hori, ez baitu zinuke, markiz egin magintza. Nola? Markiztu! Aite sakutuak, zuri markiztu gehasina. No, dertako ez, ez hau zen ditu usorri mutioz eginak. Horai ere, irriz lotiko anitzeke, ez mindutzeke zortziegun ez eritxilaraziko. Baina ez, orain gotik, behar ditzut serioski nintzatu. Markatu, Andrea, baina okerrean zabiltzak nik uste. Ni, eniz gizona nautzu eta ez tratularia. Nik arimak ditu biltzen eta ez markeskuak saltzen. Eta beraz, hori gehasine arrazu zure sosa eta bertzen horraitek beteko batzu zure nahia. Zeren tratulariak nu nahi badira mundu untan. Eta erroman ere bai, Andrea. Beraz, arrazu otoi beze bide bat. Bon, beraz, lehen ezak gobernik dituko zira, zorrituz. Zeba, lehen ere usatuen hau zu. Eta horren bat ditut nik ustenik irria hainmerkea. Eta nik gehasina, nahiago du arbola gainetik, kantari, esan ez da, urrezko kaiola batian preso. Beraz, gorde zure sosak, Andrea, gorde! Andrea! Urtire, urtire! No, nun, ze, mitzazite! Markisa eta los señores! Oh, egun dizarrazitzu! Oio, jama! Obe dute zerran! Oh, jinko maitia, Markisa, sunkapeko atetik! Markisa, urtxera, xilarai! Barkatu gure! Eta jauna baina! Bai, nire banoa nire etxera! Goian eti barna, ederki otoiziak, sorien zantzuak abituz! Barruko ezarako gora ditzina beti, Markis eta artistikun artian. Baiez, Andrea. Agur, erretor jauna. Ta otoiz erizu gure alde. Horai ere gizonen aitzinean agertu bat, baina ez ni? Baiez. Atzen egin joan dut duan. Gorizu behar!
ήμουνα την αγκεβαϊτσέμπη έναν τεστανία ουρέκτρα τα κόδια. Go tigran du cosi tut seren volate ora bene anni saut codi tut andere prie soy politi soy leo soy gosho mitzore la torre per albergi non che me ma in anche tutti sai te al chiavadina già esiste no la garricomida o el garribegira ma chi sa begira du che voi comaitea bere begietarik dario lakea. Ni pastia baiteak zua bihotzea. Hobe dut urrun jarri. Hemen, aitzinean. Etxe, ederra duzue. Bo, ederra edo, zerbait. Eni egia erratikia iduritzau. Zain duzu ederra goa? Zoi, batikanoa. Ha, ba, ba. Haren ondoan hau txipisak inoa. Aizba, erren ekartzeko xampaina. Nun da maiki gordia? Hor, ez urrun, erako zute gara egin da eman. Joan emiz kasu egin ez, sua ez pizteko. Eta zu, monsenore. Ni, erroma. Erroman? Oh, ederki gina zira. Batu zerbait erromarako, ez gauza handia. Baina, hori emazu aita zainiak. Ba, goti. Oh, bana, hau dena? Baina nanderea egan optoi, zer nahi duzun ordainez? Eusik ez. Otoi erran, igor dezatan lehen bai lehen erromatik. Horroitzaten bat. Bertzerik ez bada beden, markiz gomar bederen. Eliza ni uko egite itxusirik ake? Eta estimatzeko xantza, ake? Utsi, ene eskueta. Ah, baina, erran behar detazu, noren izenean egiten duzun eskaintza. Hori, portara egonez, etxeko guztiak bat egina gira, baina etxeko norbaiten dako behar markizua eta goitia da gure izena. Horai, zuk ikus, nobruken markiz izaita merezi. Eta dirua behar balimada markiz izaiteko, erran aita zain duari egoiteko tranki. Markiz egin dugu. Gugotan bai naiz. Hola dituzu usu, bertsulariak, eta mundu juntako jentsantzaile haundiena. Ez duzu usailaz eleketaria. Baina, hau mintzo baitzatzue beharriak, ernei! Jakintasun osoa, bere, baitan, bai. Una hemen xampaina. Zatako naiz, baina ez persuari. Zer naiz, debru, angeru, edo soinurari. Txirori, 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 txirori. Gora zuenea dizkide persuari. Neri, begietara kolpe zigarra begitara. Horako persuari ez dut. Sekular ikusi, nihu.
xiruli, xiruli. Zeritz, polin. Goxo, tale. Marxiz bati, Andreak dena modiua. Angiru batek zione batxi dugua. Gau, Markitsua duzute gau unaten dugua. Markitsa, angiruari naiz ebatxi ez dugua. Sekulan ez dut entzun, holako erruzu, eder. Begiak nituela goitian txagabe, markesak ezaren hau, aingeruen pare. Deiek inaukazu, ama? Ba! Etxean ditugu jaunu naiz, ez uste ezagutu. Agurtu izkitzu ikasia duzun bezala, ala babaxe. Barkatu, ama! Baina ni, azparneko neskatxa ba naiz. Eta, modolez, baxe gitarra. Aitaren eta amaren aldetik. Beraz, oral, ez egin galda, ez galda haini komedia egiten hartzia horien aitzinean. Intzutu zute, baserritar gauen da. Oh, gapte horien kongorea, zien alaba, baserritarra. Bai, jauna, baserritarra, gure familia guztia baserrian bizida. Eta gure aitaren anaia zapataina da. Herri utako omorea, zuri osama zapatzaria. Zin, gara, bai, ikusten dutak dutuko. Batxatu ama, baina nik egia dut maite. Lehendik ezagutzen nuen neska eder eta brillant hori. Ez behar da begiez bainan entzutez gure mar isa. Ez baita isil zen. Bere magi gogoan zer nahi duzue, amodioa hola da, persularien zat bedere. Amodioa? Amodioa ba, amodioa. Ez dakit Markiz jaunak zoma gurianen homeste aspalditik, bi hilaitez hamar kilo galdatik gaixoa, eta ez honoren itxurari. Eta ez dago, hilargean doi gabe. Isa? Nor da hemen, Markiza. Hori? Horrek ez nozakotzen, eh? Garbiki, nontek ezagutzen hau zu? Hamentzetan, hameka aldiz musukate zaitut, baina. Zitzite, zikira, behar gondokat ez pauztu bilduna. Iso, baina ez dukutuko behar gondokat. Iso? Iso? Ama, izan gita, zirtzi lotxa gabe hori isilazi behar gen, ni nahi nabzu isilarazi? Zikina, bai, naski ama, zikina. Hene, senar gaiak. Esotan, beraz, galtuko zitu, abarari askua. Iso! Iso denak! Horai, ez baitatzu de, ari, markisa, bainan, personaria. Uso bat, egazka, heldu. Iop, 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 iop. Ekanoak edatzen behar ezuten, iop. Iop, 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 iop. Nahikoa. Ederan ere ederaz ez gaiten ito! Nor bizizitak en Parisen, olakoak egun guzitza itzeko! Pio, pio errazu. Pio, pio. Berzeba, berzeba. Amodio zigerina ez maili. Reskatuko arrauzo. Reskatintazke razu eta goztuan. Bitxabatu banu saatxean. Baina, entzuntza zue. Eta, ahal baduzue, ez itzule kurdika erori. Hene eskua emana da. Eskua lehenian den mutiko bikainenari. Beinat, Elizan buru ezpeletako mediku gazteari. Gietxi duzute, itzautzi zintzurien kokatu. Gezurra! Hobe! Gezurra! Begia! Hene, ahal baizi!
Egia oso alakite. Murak edo badu bere neogia nahi. Nintza gaite, seri aski. Nuk eskin niko zien, ne hori zure eskua. Nor? Nor? Aitak. Nera itzinea? Aitak. Aitak errandun? Egun bat ez hori, oi asko hori zaren epok gurtu bai bat. Gaizkin hori zira, mai. Zalka, gure, zure aiteren espediterik entzu bainoan atzo, sekulan amez nezaket itziko esuen. Agur, seme ito. Egeiten zetan atzo bertan, amarek iretsitik atera atzian. Oba, eh? Egon hortan, egon. Xo? Hora, bera du baita orai, bastarra garbituko ditugu. Berari gardeinen diogo. Pasoa eta ardo edanen diago hemen txet. Nik eta nik itzali inarri eta tranquil, hau jo. Gogote gomitatzen manau. Oi, oi. Jo no ondio dituko txian, banoa mi berriz oienetik etxera. Ez, hau iuna, diene anaina ez eta ehau dukatiko, hau iuna, hau iuna. Hori behar ginean oienet, zapataina. Zerako familia izki zapatea meharik. Errandiat eta hago hemen. Eta jaila beldurri izan. Nire anaia haiz. Hemen eta nuna hiere. Agur! Jaunak eta andereak. Hene, senarra da golfetik heldu, gozbuziz bezala. Boixo, papili, gine eta papatik Eta, Marcos Arrau, zuzatu dik! Ha, ba, zautzen ditu, ba. Beti ez da. Hau gure dominixe, haure ezagutuko duzue, herrian ezagutua baita. Sartzako rai ere zangoa. Eta, hau aita saindoren lagundu zon bai. Artisa? Ja, artisa. Zer txotan horako gizon mirri nabatzela honi? Horrek ez du itxura makurri? Agur jauna. Sasnon jauna. Gatzu, Domenixe, istaten eguerdi da, eta zure mazte edo meto zure beha, horrozu inalak eta etxai baitea. Zuri beti, goian beti. Bai, asin, ez ekrilak etxera. Ni horre, ahalgetzen manen zuelako jauna hondi nahi txinean. Badak izu aspalditik ez naizela ni. Ediza barrena ino sartuko zaitzun xakurra. Ikasio naiz behar urduan ateren zain egiten. Agur jaun ondorean. Ego testan txua. Osaba, xampaina xokta bat, edan egun zu gurekin. Ez, mai ez, gaur ez. Mila esker, estimatzen dizo. Etorriko zaiko guri ere xampaina egiteko eguna. Agur jaun ondoreak eta arkatu behar zelari gara zuri. Ja, eldun uto hire lahantzera. Ego nari hemen ikaizu izuna, hau bai gen josa laurretu. Zi, baimena aike, nie banu atorra buzti honen aldatzera izerdiz trenpatiak. Aita, zago aile izerdia. Ez, aita txo. Behar ditugu egiak jakin orain, lehen bai lehen. Egia, zer egi? Egia ba, egia osoa. Zuduzu? Jatzite hor. Zuduzu ba bainia. Eta mintza egiten, gu bezalako egitze egiten dute bezala persuka. Markiz jauna, nazauku. Beti bezain zaudun. Monseñore, onduan dueda lagun. Apalik galdatzera maigiren eskua. Eta errezuzkoaren behar, ondago gaixua. Eta etxe humunda. Zuk, manatzen baituzu beti. Eta zuk bakarrik, beste hori usa ez gira. Eta errazu, egin beti hori zerdi hori gaziz. Eta zer manatzen duzu zure alabari buruz? Zer manatzute? Nik ala emanatzea, eskido hori egitea beria. Ba, bainan, bere nahia, zuria izan dadin, errakozu
Prestuki zer egin! Zer nahazunik erraitia! Atzoko, berbera! Itxaiaten dakizu gizuna azpazera! Hau gizar dezikinen! Zer da hori izakia? Ehen egun egana egun ukatzia! Edo atzo agindua gau ez emaitia! Entzun, Eri! Ni baina ez gure demaztea! Hau da, munduko gizonetan egiazko gizona! Hau mintzo derarik, hori isirik eroikia! Ez du hori beharrik, beri egiteko! Eta begiratzea aski du, denak izitzeko! Eta, oarkean ez begitarte hortan, badukela gure zerbait bere gugio! Gora zu hone, Andrea, zuk ezagutzen hau zu! Mintzazite zen arra! Dena zuri sogaitu zu! Etxe juntan, ni bainiz nahusi eta jabea! Kixri hori, eh? Hene alabaren esku izanen da? Markisaren dako! Gora gure gizona! Baina nahi totxo! Isilek eta isilek! Baina nahizatxo, toi! Gizoron omi behanago genzik egin. Gura nire senarra! Baina hen egun! Ba, eren egun, ez da atzo, atzo ez da egun! Ez? Oh, argi ikusten dut, filosofa da! Aguja besotan duara! Oler kaliak, agur filosofoari. Gora filosofa. Eta ok denak, nire tako. Edan dezago xampaina jaunan derea! Nik ez! Xampaina edan ez nahi duzute saldo! Zer da, ha? Zer gertatzen da hemen? Baina txaldu nahi nuten izuria izan ez! Bire jaga bakara gugitun! Eta nosarra ez duzun da hemen! Nau baina guri baina gertatzeko! Hoi, hemen di! Zor, aita! Egan ez ez, aita! Baina aitzinean egan du! Egan ez ez! Bata ez! Bata ez! Zato nirekin, guazen etxe honetari gari! Ez! Aita, aiz! Ola ikasiltiak ez luke ganora! Xoxo, mutikoaz! Xoxo, mutikoaz, ez egin arabotxe, egin dira du mutikoaz! Bai, asia, ba! Markisa! Markisa! Ongarri usain eta Markisa! Ongarri usain eta Markisa! Gura ere gutiko mukizo zirgin oiet! Gorte zaizte gorte! Gorte ukizte burua! Zaiz hau zebat joko ez! Jauna hausa bezari eman, ende ez da baina izun izuna! Eta antolatiko zuzte baiki! Zer da? Urde mukizo ustero oiet! Zer da? Hori iragan ez duenak ez daki ez bihotzeko mina zer de? Baina, geinko maitean. Zer indu nindazkenean ere dizago zion? Horain, markisa baten etxean egoiteko? Markisa zer den ez daki osusen? Baina, egun guegunean, zer nahi pasatzen ba batei buruti. Hau zikin doiek. Markisa! Markisa! Ongarri usain eta Markisa! Eta! Eta gominixe! Aditu dituzu korai ere mutziko debru horie! Aditu ditut ba? Aditu ezparen txoliko beko nuken? Ez da ez arras horien falta! Bregin litazke hola ibiliko, aitzakirik ez balote! Eta, Dominixe, itxura hilu
ituna duzu. Nonda? Nonda lehenagoko aspaldiko zapatari alegera hura? Zorzik gabe, usatu egiten duzua, bintak eta alegrarekin jangarrektorra. Baina, errespeturik gabe ez? Usuko duzu, azkenean, omorian aukiteko da hemen. Oh, eta dominisek, hemen gertzen ziria. Bai, bai. Artisek usiagra du, eta badakit hemen dela. Baina, etxean sartu ditzin galdezko hau inbehar duzu. Ibiadea, zure ditartez, zure etxetan dela dietorri zaiola, erromatik bere markizkoa. Ez kexa, dominixe, ez kexa. Ez daizu bat erran, eno ere. Erran dugune. Erran da zut dena hori. Errespetua. Errespetua, nausiara ziko dugune azkenian azkarne. Eta, dominixe, bakotxa bere lana. Erran bezala. Nik erran bezala, gazte horien amodioa, arrazuzu zer gai, eta zaharren handikeria, utzi, enekondu. Eta, kusiko duzu, azkenean, omorian nausiteko da. Eta, egungo aginte omen diote jaun markesari, baiten eskua. Eta, izi garriko bazkari emontati omen dute. Beraz, dominixe, ez du, denbora galtzekorik. Nik, neurea pentsatu edo, jan erretorra. Nik, badak itzarekin. Eberte beraz, jan erretorra. Alta, enez, nire doa egonen. Eta, mazte xahar bat, ben, bekatu egin zu. Eta, kafesne sortat iretsi. Eta, berri ala, emetu zu nire. Hau, behu, jan erretorra. Istan tarte behar. Bai, argo. Arratatiko dito bania zire ikurde ziken horiek! Gatu niko lasa. Toto, dominixe, zuzin den. Sartzaite. Badu bat zure ingarra. Zer berri dugu? Jakinatzatu dominixe? Bai. Jakinean aizu lan goski. Atzotek herrian zabaldo aita berria. Gure jaun errektorari etorri mentzaio, erromatik anboro pahundi bat, urrezko zinta zinguratua. Beraz, akau, galtu egin horrein. Erdian, holatxe zabaldu da behin goz. Azparnek Andreari etorri zaiola erromatik bere markizkoa. Hau algea, dominixe, hau algea. Hora eguk, entzun behar ditugunak, Nikolasa, eniere atzotiko jukasle zaizkit, herriko mutil horiek. Lehiotik, zapata konpontzer ari intzelarik. Zapatarienen koinata, markesa deo, jalate. Jesus Maria! Markisa zer den ez du galdetu nahi izan ere eta? Zer rote da? Oi! Ujalata! Eiko maitea, oh! Ez du, hori eko lan, Nikolasa. Nondo zu etxekoan? Ba, maiki kankoan. Hakizu, bere bainateke elgarretaratzuko zen gau nun baite atxapuan. Anai atxaldu zu ba, beste bat rako da. Egun, xaguri eman beharria baitiote gure maitiren eskua. Eta, etxeko alde berriz, bordaide oianian markisarekin. Odolezko zaldiek argetuztela ez dagin nondik ere. Arrabia. Eta, gure betean batze zainari ere turuta jatzera kutsi diote. Zapurrak ere saingeta libratzen duzte. Eta, urlaitze dena gorriz jantzirik erreka gehiak esatu zen. Eta, eren egon ez dakizu ez zer bastu. Ez dute bada erbia zelakoan gaixo, hauzoko batia itzen. Eta, atzo berriz, boh, zure anai hori itzirik urdik ibilia izu belarretan. Gaizoa, hori ere nio zala asko gaina osatia baita. Zartu burratxa, xo, ez ditu zuntzuten gu nixi? Horde gaiten. Bada, obedu bastektu. Bainan. Hau tristura, dominixe. Hau tristura.
Eta, hiruen artean, denak ere ez baira arrastu zoak. Beira, beira. Eta, hiruen artean, denak ere ez baira arrastu zoak.
Bina eta bainiren intzoak? Gatzote furdia gorri horriena. Eme parle papaz. Ea! Parle mo de txeval, de golf, e de tenis. Me, eme parle pa xebu zan fri de guiz. Eme parle langaj de un marxi. En que caballo va montar luego parles? Es más caro, la pata si rompe también. Lo que tiene, ¿por qué tiene? Lo que tiene no aguante. Unas andan con la escoba y otros con sombrero y guantes. Otras fuerte de hablarle. Él anda una con diamantes. Mi padre tengo de Asparne y la madre de Bilbao. La langusta yo te como. Pero el bacalao al gato le está dando. Vene, nene, vene, vos promenea a Echeva. Y de paso de ti. Visite le amis e pour jouer au tennis. Comme ça. Lis. Zer du, petan, zer du? Egun erako ogia irabazteko bate baizik ez barrez. Hemen duztukean da ditxuron daiko zeto. Guazen hemen dena hausia, lehen baila, hemen tokia berean gara. Artisa bolo egin zen ditu. Irabazten era. Entzun oso parri den? Markizak errandatak mapeti belemer zehazak unik gara! Bene, bene! Bene, bene! Asi bat, alekua dobleko le marki, dire mazo eski! Komeza! Ni ez mua, ni ez mua, zik egin! Ez zebideu eta joan izan mendikan! Hi, bukin gantzo! Gu hemen hilko hitok eta belarrian taka-taka hor, erreka horre gainetik ez betxe pasuna. Gu hemen hilko hitok. Nikolasa! Nun zaitza, Nikolasa! Eta zazi, sukalderat. Eta niz hemen unzatzatu gazte hori diteko behitu izan behar. Eta... Ez! Zitko baina! Etziko, tontziko! Otoi, baina! Otoi! Sanaiten etxez! Zer duzute, zer duzute! Erako zu ez zertzo, Saba! Erako zu ez egiteko! Zubitik behiti nahi du bota errekara! Zer, bere burua! Ez! Mark, esagu! Tonta za jota! Aterako zai! Dira zut irritik egin biharik edo binitxe! Eta ze uste dut, bizitako gaitu gara gire espantzinekin? Hil, hil, beti hil! Ni bizitza baita dira ba! Eta xeako ez dira ba, dite bizitzeko eskubidea! Eta hemen, gizondasunen alde gaitu. Eta gizona izaiteko, ez dik, aski gapsatxo ginen ekartzea! Gizona burua erdik, burua! Zer egin behar dugu edo binixen? Zer egin? Elgarrekin konfientza badazute? Nik bai! Nik ere, ba? Eta, zapataina izan anantik, ziepan adimendu pixia gehiago bat duela sinestu baduzue, horra zer egin behar dugu. Ibeinak, gordeak dugu txakola horren gilea.
eta zu, sartzaito oianera, eta sola zeinen duzu markizari, ahalra zaino txopi. Hori ez! Hau xile! Baina, zertaz mintzatuko niznearekin? Ba, zertaz? Egun eman behar adizun eraztuna zertaz, ez kontzari buruz da, hola? Hori ez, hori, segulan ez! Hau xile, xagu itzarea! Horren zebaluta da ez dut! Tira beraz, erran bezala! Eta, goxoki hartuz markizona tekarriko dutunean, nioz txizaren hau zu, egun kariaren irakurtza. Eta, nio, hartu zirenean, arbituko zira. Tom, zuen beno seba, hobe, hobe, hola utziko zaituzet biak. Eta egun, egun ondia baituko, kozinari belikorpea dena behar diot. Eta, hola txete txan sartuko zira. Baina ez zira urrunduko, azte xokoan morteko zara, eta ni, ez du laikak berzaterako. Eta, jelik egonez, nire behin iso? Markisa, buruzurik guzti dugu kanean. Markisa, buruzurik? Ze, galtzak endu gara askotzu? Zeba, harimako galtzak. Harima utziko baitu garen, buruzurik txatxu horri. Tira ba, tira beraz, zazte, bakitxa bere lanera. San bladi maiteak launduko aldo. Ze, irri egin behar dituguna da menisa. Xo, xo, bideti pasatora gara. Hartu zazte! Bakarritzirea dominixe, dira bertzea. Xo, jaunertu, xo, bakutxa behar tokian ez arretitut, ez du demoran atzekoli. Eta Nikolasa emiar gare bat duzu. Ez, gura hartzen aldo zu, xo kaldean dago. Bueno, behaz, bakutxa behar dela nea, nire banua hori. Okei, adios. Nabeli, gizitzen non baita zinoke? Zurekin bali mara? Balitzen? Nun nahi. Balitzen? Zergatik ez? Oieko, oianean ikutiko dira. Oezian, dian, zaldi, denerian, buhuka. Hora obertz bat horretik dugunda. Eta gero? Begoatik, bazkari lepa, kandera akiekio. Epe, izoki, kabila, zirak bateria. Bara txaldean berriz? Erosketak ekin. Eta gauaz? Afari, derba, kandera akiekio. Eta gero? Teatrola soineko edegeta, ze bertzen aritak ez zure horioketan? Hortan betea da, nire ametsa. Ez du maite lehen behiru lehen? Lehen mailean maitea. Do, oso ba, zu heben. Nire xerar gaia sortzen duzun aski. Eunon, eunon, eunon. Zerdi oso, ongietorri, ongietorri. Ilo ba. Osaba gaia, belgarrikin baitzen ez deurai. Utziko zituzte belgarrikin. Ni baitut egiteko frango. Sarri beharko baitzuko eraztun hori guzti. Ta, zu, bazkaitek edituko zira osaba? Ez, baina ez. Bera nola nahi zen. Baina, bazkaldu haitzin txapaina hori da batean. Endu belgarrikin. Gana baina ez zuri ere, maini. Eta ez dozera dut eguna. Eksokere egin da ditut, maini. Eta nolaz bitzo, maini. Sarri, sarri. Eni bakarrik. Ego gaztona moduak. Hola ere, ez da nahi. Agur, goizeko izara. Agur, goizeko dira. Nako nuz. Garrik hori da. Nu, etxe. Ha, gote gori. Nik ere nahi hori, baki harri txuti baino. Zapatariak ez du hori txutiko ditu gehi. Tuzai hau dirik. Zapataria? Nahi noken. Dakin, izonari nola burutu zaiotez zapatera izetia? Burutu, burutu. Zortzi semea egizun etxea. Eta, horaiko itxa orduan ere meharrak aniz gauza inarazten zien. Ogia jatekot, irabazi behar. Pantzilik Ameriketara jo zuen. Eta, hini, boxera zaharaz baginon, azparen zapateri, jaren ganatik horri minuten. Eta, gura hiltzean, Herriko zapata zaharrak norbaitek antolatu behar, darola jutasik induzo lanean. Etxe zaharra talokatu ginduen, eta horai entxe dituzu etxe hartan, hilako zerro jurtia. Horai ez dakit zahatik zer egin beharko dugun. Etxea saltzeko emana dante eta duk jaren erosteko sosik ez. Badakizu Andreak zer raiten zaiten atzo? Zer? Ahalgetzen ere eman ez horaiteko. Ahalgetzen? Gu bezalako aparak izaiten gira. Gorago, taparago, entzaban nori gabe! Eta,
galatzen ari dazu. Dominixe, erretetxetan atxoak atzo horiak. Markisaren gana joan behar zinuke. Gura bastez familiakoa dugu eta bihotz haundiko gizon omen nadera. Aber atxarainera, zer erranik ez. Eta Markis horiek berek ere espaitakite zer ontasuna dituzten, menturaz, dirua baluke nunbait plazatu beharra. Eta guri zerbait aintzinatuko bailazki du. Gu gero itzulgin ezako, poliki poliki, bere interesarekin. Hora zer egiten zaidan nene Andreak atzo? Mazte hori eri, zer nahi intu meitzen dute gora? Ni nire bai, nire bai eta zen intzen ez, sekulan zure gana, menturatuko zure mitzera baina. Hola, biak elgar kausitu zemen. Zapatari aipatu duzun kondutik. Ungi edo gaizki egina, muhartura ateratu zaizkit. Nire hausartzea bakatu duzu jaunak. Bakatu? Ez duzu bakatu behar egin. Zure konfliktza estimatzen dut. Baina, ondorokuek neoktu dituzte. Zer gan luke Pampilik? Nik anari, bera gaiari diru antzinatu. Pampilik ez luke sekula onartuko. Ez luke bakatuko ere. Zer gantik ez diozu dino hori anari eskatzen? Gizon ano samur zerate. Samur? Ez ez. Banagit anariak maite nahuela. Eta lagunduko ninduken ere eta bihotzetik bainan. Bainan, ze? Anaiek ez du hola ibitzeko dirurik jauna. Anaiek ez du hola dirurik? Horien ez dakit nolera ateratu zaitan. Bixildu anintz hobeko nuken. Bainan, bere zetorria da hola eta mundu untarik gakiden harima bat ezela duzu ahotik ateratu intza. Joan ez geroztik, itzultzerik ez. Dituzte beraz? Horiek zituzten diruak, jauna. Ez ziren egun batez egina. Baina, txautu bai agudo. Barkatu! Eperrak nola nahi otu ze? Txautxan ala egeri! Buzer izan izan bai, karakera nire bai da. Delari izan bai hau zegero. Baina, Amerikita joiek etxuten kontasunin ziagia? Si tu usted no niega nada. Por eso si tu usted no da su una cocina les digo mata seguina. Ven a chao tu ahí agudo por ayer. Ama tu chasio te niega rota chiva. Chao tu guerrilla tu te. O dónde está la usal dios y en charitza. Ah, ya su si tu te le ríe de la gospela. Eso, oye, ¿va a ser? Ana ya que busqué, escarco, ir a pescar idea. Gutia gero egin izigera du, etxia bere naute, bizpailu baserri gelten zaizkote inguruan, alega bakarra dute, eta burra zurek ezko dutu gero ospentsa, zute zari dugu gurtza herri, eta sekulak txolosez behartuko badira ere, orai trankin dire, hor baita ez dute zu. Pentsa, ederki, ederki. Hori kapileren txaldia du, hori bokin gehan du, bana nondik horrek gainekoa. Nikolasa! Magi! Zatozte! Pampili zalditik eruria! Eta zenearen berriz ere gizon hori. Hori baina, dira bastak. Haitu, haitazte kapileren txaldu guztia. Aitaren eta semean berrize, gizon hori, bestu ez den aldia. Ai, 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 Gesinatxu! Dominixe, dominixe! Zer du, ez gaizki hori? Nunca eta honertora!
Eago hortan ono gizonea, egon adi guztia. Ba, gene mina abe no bedurza, gehia zakea bau ari jaren irritia. Nik berriz ezkondu nahi dugu izateko. Beraz, gulet jatuan botatu gan, beraz, boze sosketara, berze norbetitara. Baina, iso, hemen dira. Ai, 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 txak! Gupazara, bo, xoki, aldo, arba dugu galdu gabe itxula. Ai, ai, ez! Zaza, zer da gertatu? Nola egin zua? Nola egin? Atzo bezalako izona. Atzo bezalako. Zaldi zikinarek errek hainetik ez joan nahi. Nik saltu egiteko, arek ez ez. Nik ez egiteko, arek egin. Gerso, ez harri, zampa biak errek aratero hori. Izazu poliki poliki behar guzti. Egan behar, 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 egan beh
denek badakite. Ni, baina maitatuko dut mundu untari joan arte. Eta lehen martitxarran duzu? Ba, baina ez duretan. Eta huen behinari duzu? Bai, egita. Hori egia bada nunka bentzate hor dira. Egezte marini egin nahi kalte? Zer duzu, errespetu ala izakia. Andre maitia, gauzu bezala atzazu. Ze uste zinuten, ba, zaten inuzute. Marini zot martitz zinuten, amren zinuten. Xatua sortu nahi, odol urdingua. Eta ongo rusinea beraz ez du gostekua. Alde ebendi, xitala, xagun azkagarria, gure ebendi! Ura! Ura behar du! Hilik ez, kampaina! Egan egura! Egiak ez bari hartu dio gaina! Nik jakit, jaun handeak hemen gertatua. Gaznak eta gaina zitzaikun xakua. Eta nik ez zuretan erran txaguari, gaznak nitu ez behetzen aspaldi. Eta hori intzunetan, joan zaku gure txagu frianta, gaznak eta beste norbait zetera. Gura! Gura ekarri! Guri gezame, txampaina, erazur den maile! Barkatu, Jan Andereak. Horai, ere txanta. Arkisa joan zaku, bereak errantza. Eta pentsaliteke, nire, xagua ez dala, garrak eta ira nahi zora. Eta horgatik, ni maili jartzeko pa. Zuen, dirua dagotzela horro lota. Ni jartzen badu maili, utzi nire Andre, ni bilaketu haue jaren emaiztea. Hori mitzatzea. Zuen diru usiak, dagatzela zuen dako. Ni maili nahi edo daude, enetako. Hori du, hori du, mintzatzia, hori, hori. Hori du gai, hori, hori, hori. Goseak etzaitu hilen, ene hiloa maili. Ni bizizatu baina izapata zaharrekin. Beinatzen zati zen dena nahiko trapako min. Berekin topa egizu, Andereko inata. Lehen, alabazin nuen, eta horrek semea. Zalo txete, zalo. Segi edaten, jaunan zerea. Egon jar, egon jarrita. Erantzazu kopa bat xampainan ere askote, jaun ertora? Bai, gote! Eta, begitarte alegera duzu maiei! Oh, eta zukere baina! Ba ez dut deus galitiai beharrik, zuen behia berak mintzo zaizkiet eta nola! Eta bainan, tam hili! Eta, zer duzu, zango otan! Gertxere beneik ez duzuneik. Gutuna, horra zer dio? Jaune errotura,
egun idortzen ditugu, azparnetik, eskatu ziguten, Markesboa. Galdia egin azuen, Anderea. Bera, jakinaraz zigun, Goitia familiaren baitan. Ze aurrek hautatzeko oroigarriena. Aukera hau, zure eskuetan utzia dugu, jaun errotora. Gupaino, hobeki hau ezagutzen baituzu, Goitia familiakoa. Aski zinuke beraz, zu hautatuko duzun izena agerian ezartzia. Eta ni... Iristan da, zera nik ez. Nikolasaren izena eman dut. Nikolasaren Goitia familieko baite, eta ez baituta antzia joan den berroi urte untan. Etxeko lanak hasi baino lehen, goizeko bort zetan jeikirik, etorri zaitala, isil-isila, euria izen, elurra izen, sekula, sos bat galde ingabe. Astian, bizpairuetan, azparneko Elizaren arbitzera. Ia. Beraz, Elizak norbi hartzuen horatu. Nik Mar, Nikolasari eman diot Markeskoa. Eta izen ez, La Markes du Bale. Sekulen mamaxel errana izen. Mamaxel. Eta horrein, izan zule zukeren eri markisa erran. Eta, jaun erretora, seitzen hartu duzukelia? Zer bada, Andrea. Hola bada. Apalduna irin dute, bana enute apaldu. Azparneko Andrea beti buria gora du. Markiz egin dutenean eren eskatua, bensa jaun handereak norroten izan. The
young boy we had here were Anson Laxag and Xavier Berruet. All the makeup work was made by Marie-Hélène Ascona. For the painting of the wall there, we had Jean-Baptiste Saparat and Yvette Routy. Frédéric Goulden made the window. And Joe Castanchua put it all together. And I had just a little part as Monsignore. I enjoyed it. Part was made by Anya Iliar-Bordi.